iritzi zaizkigun gutun pila bat esan espresa honen egoera ez zela ona. Zen mangera bat zeo, kanarekin etortu zana eta mangera, mangerakin kuba bera la betezezio. Hora, nola, mangera dikizta honda kubakin betera dugu. Europa mailan ere milaka presa direkentzen ari direna, orduan sobarneatua dute azkeneko hamarkadetan, egindako azpiegitura hauek funtziorik gabe gelditzen direnean, hondakin bat bizala, jaso egin behar dela eta natura utzi behar dela lehen zegoen bizala. Les barrages, ils affectent les hydrosystèmes de plusieurs manières, que ce soit sur le plan écologique, mais aussi sur le plan géomorphologique et sur le plan social. Azpiegitura, giza azpiegitura guztiak dira mugatuak. Presa asko egin ditugu, gauza askotarako, horietako batzuk funtzio galduko dute, eta beste batzuk agian funtzio galdu ez, baino hasiko dira egiturazko arazoak izaten. Porlana ez da betirako. Guztiak pairatzen dituen mehatxuak asko dira, ez dira soilik presak edo horrelako oztopoak, eta animaliatxo hau bada, habitat guzti hauetako harri bitxi bat bazkenean, bera kontserbatzen ari garenean, ez dugulako bera bakarri kontserbatzen, bere ingurune guztia kontserbatzen ari garelako. Tener desmanes en una cuenca fluvial es garantía de ese escenario deseable que perseguimos con aquello que llamamos la conservación de la naturaleza. Triunfamos, ya está. Hay otra, Jorge, sí, hay otra. Vale.